Mai inguru bat egin berri da hemen Iruñan, Gaia bat eta Islariak 3. Gaia, Nafarroa eta Euskal Herria, modu honetan formulaturik, Euskal Herria, Nafar, Euskaltzaleen ikuspegitik. Islariak 3, Xabier Zabalza, Perez Nibas, Santi Leone eta Aingeru Epaltza. Aurreneko biak historian adituak, 3. kazetari, baina 3 idazle eta pentsalari kritikoak. Nafarro alde honetan guztiz beharrezko eta guztiz osasungarri dugun gogo eta baten animatzaile dira. Gure kultur arlo honetan, aldizkari honen atal batzuk eskainiko dizkiogu mai inguru horri. Informazio eta ikuspuntu interesgarriak, aberasgarriak, desmitifikatzaileak eta ausartak aditu baitira. Oaingo ale honetan, Xabier Zabalza, Perez Nibas. Hemen Euskal Herria irratian, kultur arloan, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun aho belarrirako aldizkarian. Eusko ikaskuntzarekin ari baigara, astez aste, kulturgintzaren berri emanez. Xabier Zabaltzak Gu Nafarrok izenburuarekin liburu bat utzia du plazan. Ez aspaldi. Begirada kritikoa emanez Nafarroari tapatipat Nafarroan diren bi ikuskera politiko nagusiei. Navarrismoa bat, Euskal Nazionalismoa bestea. Bi talde, bi multzo, Erdo Nafarrak eta Eusko Nafarrak. Enbor beretik ateratako bi adar. Etsaituak bai, baina hein handi batean antzekoak. Iturri beretik edaten baitute, une jakin batean berezi ziren hildoak izanik. Bereizketa zein unetan gertatu zen, Euskal Nazionalismoak espainiartasunari aurka egin zionean, orduan eta ordutik aurrera, Navarrismoak aurka egin dio Euskal Nazionalismoari. Gu Nafarrok izaneko liburuan irakur ditezke hoiek, eta bere ideia hoien bestalde batzuk azaldu ditu Xabier Zabaltzak joan den maiatzaren 15. mintzaldian. Euskal Herria, Nafar Euskaltzalen ikuspegitik izenburuko mai inguru horretan, Sabino Arana Fundazioak antolaturikoan eta Iruñan egindakoan. Hizkuntza eta lurraldea. Hoietaz zer erakusten du historiak? Nafarroa zer eta nolakoa den? Bada bi ezaugarri atera ditugu, adierazi ditu Xabier Zabaltzak. Bat, iraupen instituzionala, bigarrena haustura linguistikoa. Xabier Zabaltza, Perez Nibas. Nafarroako historian barrena bi berezitasun aipatu nahiko nituzke. Nire ustez funtsezkoak direnak. Batetik, eta hau da, navarristek maiz esan digutena, eta nire ustez abertzalek ulertu ez dutena. Nafarroak sekulako iraupen instituzionala izan du historian barrena. Erabatekoa. Gero, demoraik balin bada, ñabardura sartuko ditugu, baina Eneko Aritzak 9. mendean bere erresumaren hastapena sortu zuen ezkerozik, esan dezakegu nola baiteko gobernu bat, gorte batekin izan dela Nafarroan. Gero sartuko ditugu ñabardura guztiak. Iruñan nola baiteko gorte bat izan da 9. mendea azkeroztik, erdi aroaren hastapen azkeroztik, eta Gasteizen parlamentu bat izan da 1980 iazkeroztik. Alde batera utzita, jakina Nafarroako, Arabako batzar nagusiak. Beraz, esan dut, Nafarroak sekulako iraupen instituzionala izan duela historian barrena. Baina horrekin batera, eta hau da, navarristekin kontatzen ez digutena, sekulako haustura linguistikoa. Sekulakoa. Hemen Nafarroan gertatu den haustura toki gutxitan gertatu da. Eta hemen, ekitaldi honetan azaltzen saiatuko nahi zena, ez dakit lortuko da, badagoela lotura bat, iraupen instituzionalaren eta haustura linguistikoaren artean. Hau da,
euskara ez dela galdu den tokietan. Toki askotan ez baita galdu, baina galdu den tokietan, neurri handi batean galdu da, Iruñan bazegolako gorte bat, diputazio bat, erderaz funtzionatzen zuena. Denok dakigun bezala, Nafarroa gutxi gora bera erromatarren garaiko Uaskonia da. Baina Michelena historialari handiak, zantzegun bezala, hori tronpagarria izan daiteke. Baskoi guztiak ez zirelako euskaldunak, eta euskaldun guztiak ez zirelako baskoiak. Euskararen muga historikoa gutxi gora bera, Tafaliaren parean da. Hala ere, dokumentu erromatarren garaiko dokumentuen arabera, klasikoen arabera, gaurko herribera ager Uaskonum zen. Hau da, Uaskonia zen, Baskonia zen, baina etzen Euskal Herria, etzen Euskararen eremua, eta kontrakoa. Baditu zenbait azarna, zenbait zantzu, pentsagatzen digutenak, Ardulian esate baterako edo Akitanian euskaraz mintzatzen zela. Baina jakina eremu horiek, eskualde horiek, ez ziren baskoniakoak. Lehen esan dut, ñabardura batzuk sartuko nituela Eneko Aritzaren gainean mintzatzean. Hori berzio bulgata delako. Eneko Aritzak sortu omen zulako Iruñeko erresuma. Baina hori ez da egia. Benetan erresuma sortu zutenak ximenotarrak izan ziren. Eta honek sekulako garrantzia du. Enekotarren eremua Iruñan zegoelako. Enekotarren eremuaren ardatza Iruña zelako. Eta Iruña, Erdi Aroan, eremu Euskaldunean zegoen. Baina ximenotarren eremuaren ardatza ez zegoen diruenez Iruñan. Lehiuri edo Leiren baizik. Eta Leire ez zegoen eremu Euskaldun petoan. Ukipen eremuan baizik. Gaur esanen genuke, anakronismoa izan litekenen arren, eremu mistuan zegoen. Euskara eremua galduz da Nafarroan, gutxienez ere 10. mendeaz geroztik. Hau da, Nafarroa independientia zenean ere, euskara atzeraka ari zen. Eta ez hori bakarrik, eta hau da, aingeru epaltzamaikideak behin esan zidana, eta nik uste arrazoi duela. 11. mendearen bukaeran, Aragoik eta Iruñak bat egin zuten. Eta 70 urtez, Aragoi eta Iruña elkarrekin egon ziren. Gero, berriro bereizean, Tutera Iruñari batu zitzaion. Zergatik, García Ramirez berrezarlea, erregea, erresuma independienteko errege izendatu zuzena, Tuterako jauna izan zelako. Eta orduan, 12. mendeaz geroztik, baditugu Nafarroan 2 eremu gutxienez ere. Edo 3, 2 eremu linguistiko. Iruñaren inguruan eremu euskalduna, Tuteraren inguruan eremu erdalduna, eta nahi baduzue, Leireren inguruan ukipen eremua edo eremu mistoa. Xabier Zabaltzaren esanak aditzen ari gara, joan den maiatzaren 15 da hemen Iruñan izandako mai inguruan, Euskal Herrian, Nafar Euskaltzaleen ikuspegitik izenburuko mai inguruan esandakoetatik. Zabaltza Euskaltzale, Euskaldun, Euskal Herrizale, historian doktoratua saio idazlea da. Hizkuntza eta historia. Gauzak diren bezala, ezagutu beharra dago horren defendatzaile da Xabier Zabaltza, egiazkoa ez dena, horrela, adirazi behar da horrela esan, desmitifikatuz. Historiari begiratu ala hizkuntzari, horra beste galdera,
Historian hizkuntza, historia nazionalismoaren hasieran, hizkuntzaren kezka beranduagokoa eta historizismoaren aurkako mezua. Xabier Zabaltza Perez Nibas. Askotan esan da, euskara erdiaroko dokumentazioan lingua navarrorun dela. Eta nik beti gauza bera esaten dut. Dakidala hori dokumentu bakar batean agertzen da. 1177ko dokumentu bakar batean agertzen da. Baina antzeko esapideak, lenguaje de Navarra, idioma de Navarra, agertzen dira orduko dokumentazioan, eta orduan hizkuntza hori ez da euskara. Erromantzea baizik, nafar erdara. Esan dut, hasieran, euskararen eta erdararen arteko harremana gatazkan oinarritutako kontua izanen baliz bezala ulertzeko joera dugula. Eta gatazka edo liskar hori lurraldean oinarriturik balego bezala ulertzeko joera dugula. Baina esan dut hasieran, bada beste kontu bat maiz ahantzen zaiguna. Klase soziala. Erdara, erromantzea barkatu, erromantzea nafar gehienen hizkuntza zen Tafaliatik beiti. Baina Tafaliatik goiti, goiko klasekoen hizkuntza ere bazen. Eta ez da, beraz, ez da bat ere harrigarria, hori baldin badakigu, diputazioetako eta gortetako dokumentu bat ere euskeraz ez egotea. Naiz da, deno dakigun bezala, Nafarroa 1851 arte erresuma bat izan. Zergatik, gorte eta diputazio horiek elementu privilegiatuak ordezkatzen zituztelako, nobleak gehien bat. Eta nobleak erdaraz aritzen ziren, behintzat jende aurreko ekitaldietan. Eta nola garai nazionalista batian bizi garen, eta nola kostatzen zaigun ulertzea garai bat izan zela nazionalismorik gabe. Gogoratzekoa da, 19. mende arte, Europa Katolikoan analfabetoak 95% edo izaten zirela. Eta, jakina, idatzen eta mintzatzen, zekitenek, eskolako hizkuntzan idazten eta irakurtzen zuten. Euskara sistema horretatik aparte zegoen. Esan nahi dudana da, euskararen etxaiak Nafarrotik aparte bilatu beharrik ez dagoela. Erdalduntzeak hemen Nafarroan izan direla, gehien bat. Eta hitz batek definitzen baldin badu euskararen egoera historian barrena, hitz tamalgarri bada, diglosia. Euskara ez da inoiz, 20. mende arte, arazo izan. Zergatik, klase menperatzailea erderaz aritzen zelako. Eta nekazariak baizik, behintzat jendaurreko ekitaldietan, nekazariak baizik ez zirilako euskeraz aritzen. Behintzat jendaurreko ekitaldietan. Begiratu ditut, Nafarroko gortetako aktak. Eta dakidala euskara bakarrik, 20 tomo dira, dokumentu andana bat daude hor, eta dakidala euskara bakarrik 3 aldiz agertzen da. 17. mendeko dokumentuetan. Eta 3etan zen, nekazari euskaldunek apeza behar zutelako soldadu, Nafarrotik aparte soldadu eramaten zituztenean. Hori da euskara aipatzen deneko kasu bakarra.
Euskaldunek apezak behar zituztelako euskeraz konfesatu ahal izateko. Nazionalismo guztiak historizistak izaten dira. Lehenbizeko nazionalismoak sortzen direnean, 18. mendean edo, intelektualek esaten dute, nazio txekiar badagola, bohemiar badagola, hungariar badagola, erdi aroan bohemia bat izan zelako, edo Hungaria bat izan zelako, edo Irlanda bat izan zelako. Eta lehenbiziko mugimendu nazionalista horietan, hizkuntzak ez zuen berebiziko importantziarik. Historiak zuen importantzia. Baina, 19. mendearen bigarren erdialdetik goiti, historia importantzia galduz joan zen, eta haren ordez hizkuntzak hartu zen importantzia. Hori, gertatzen da, esate baterako, Katalunian. Begistakoa da. Lehenbiziko katalanisten izkribu guztiak, baten bat harrituko bada ere, gaztelania ez daude. Baina 1870 goiti, gutxi gora bera, katalanez daude. Zer gertatu zen? Lehenbiziko partian, historia oinarri zeneko mugimendu nazionalista hortan, normalien noblezia eta izaten zela nagusi. Baina burgesiarekin batera, hizkuntzak hartzen du garrantzia. Zergatik, noblezia beti dagola atzera begira, bere burua justifikatu nahian. Historia lehena da, hizkuntza oraina da. Nik uste dut euskal nazionalismoa oraindik ere ez dela gai izan fase historizista hori gainditzeko. Eta segitzen dugula gure izaera eta gure nortasuna historian oinarritzen. Segitzen dugulako atzera begira egoten. Eta benetan sekulako importantzia ematen diagu historiari, beti aipatzen ditugu eskubide linguistikoak eta eskubide historikoak eta, baina nazio moderno batian, Katalunian esate baterako, historia bigarren maila batian gelditzen da, eta hizkuntzak hartzen du garrantzia. Zerbait gehiago adituko diogu Xabier Zabaltzari hitzaldiaren amaiera aldera. Nola jokatu behar genuken, hemen iradokizun edo eta proposamena datorkigu, Nafarroaren nortasunaz, ez daugarri bat bakarra hartu eta besterik ez balego bezala jokatzerik. Xabier Zabaltza. Bukatzeko, bi gauza esan nahiko nituzke. Batetik, Nafarroan, nortasun elkarganatzaile baten premia gorria daukagula. Eta nortasun horrek, jakina, euskalduntasuna onartu behar du. Baina hortik aparte, onartu behar du, euskalduntasuna ez dela dena. Euskaratik aparte badaudela beste kontu batzuk. Euskalduntasuna ez dela nafartasunaren osagai bakarra. Eta bigarren ideia, bukatzeko. Ezin garela historiaren morroi izan. Berdin da hizkuntza mintzatzen zen tuteran 12. mendean. Nik uste dut ez dela inoiz euskaraz mintzatu. Baina berdin da. Bertakoek, ni tuteran sortua naiz. Bertakoek euskara ikasi nahi baldin badute, ze importantzia du. Ze hizkuntza hitz egiten zen 12. mendean. Ezin gara beti egon historiara begira, atzera begira, 18. mendean, Txekiako edo Hungariako edo Irlandako nobleak zeuden bezala. Aurrera begira, gerora begira. Egon behar dugu, eta gero hortan hizkuntzak funtsezko osagaia izan. Mil esker. Xabier Zabaltzaren esanak aditu ditugu. Euskal Herria Nafar Euskaltzalen ikuspegitik izeneko mai inguruan esan zituenetatik gehienak, baina mai inguru horrek gehiago ere eman zuen eta geure kultura aldizkari honen hurrengo ataletan aditu nahiko genituzke, Santi Leonek eta Aingeru Epaltzak esan zituztenak.
Horra hortaz, geure kultur arloan, eusko ikaskuntzarekin batera hemen Euskal Herria Irratian egiten dugun kultur aldizkarian. Eusko ikaskuntza, jakitez.